Oroimen bilana zazu ardo beltzaren mugetan. Markagailuak erakuste nola jundan partido guztia, orokorren kaina sartu dugu, bai, bereien aurretik junga partido guztia, eta bueno, azkenen gozatu, disfrutatu dugu partidoare, bai, esan barra da. Bakoitza bere lan nahi behar du, bakoitza balki guztienan gure rola ekipon, eta, bueno, hoi kumplitzen saiatu behar dugu, bai, batzutan gauzako bote bat atzea, batzutan okerrago, ondo, orokorren ondo. Bagenekin bereien puntu fortea triplea zela, eta jokalari batzuk markatuta genitun, saiatu geha ondo presionatzen, eta, bueno, lortu dugu, azkenen, sartu dizkigute alare, baina, bueno, presioak, entramendutan landutako presioak etekina, bai, etekina atera dio, eta, bueno, markagailuan ikusi da. Hurrengo partidua nola ikusten dut? Kantabri aldeagoaz, Paspielagoz, zai beste partido zaila, hemen justu irabazetako, eta, bueno, ikusi beharko dugu oso zaila, eta entramendutan landun beharko dugu, bai, bereien puntu fortek, partidu duro bezala. Ikusita, bai, resultadok, garaipenak eta porrotak, denbora hasian firmatuko genuen, bai, nik pertsonalkire bai, uste nuen okerrago junguinela, baina bai, oso orokorren ekipon oso alai gaude, oso pozik, nola goazen ikusita, eta bueno, hasierako intentzioa permanentzia zen, baina oain geroz eta gertuko daun permanentzia hori ikusita, bai, alik eta azkarrena lortu, eta bueno, azkenen mailan alik eta goran ageatzea da gure helburua. Pauso oso garrantzitsua izan zen larunbateko partida irabaztea, Burgoseko taldea aurkari zuzena zalako, gure atzetik daun taldeetako badalako, eta han partida galdu genulako. Larunbaten partida txukun atera genuen, lehenengo 15 minutuko oso berrinduk izan zian, baina bigarren laurdenen 5 minutu osonak euki genituen, 13 puntuko abantaiakin iritsi ginen atxeren aldia, eta atxeren aldin ondoren saiatu ginen abantaia hori mantentzen, eta oso ondo kudatu genuen abantaia hori, eta bueno, garaipen garrantzitsua, pixkat morala igotzen jarraitzeko. Bai, etxean sendo gaude, nahiz eta hasieran gora bera handiak izan genituen etxeko partidutan, ematezun etxetik kanpo eroso gaudela, baina iruditzen zait, denboraldiko puntu honta iritsita, taldeak mailai pultxo hartu diola, eta etxen sendo sentitzela, eta gure jendean babesakin eroso eta guztua sentitzea partiduk irabazteko. Lehenengo partida maila mantentzeko helburua lortzeko igande hontan daukau, Renedon, Kantabria ite duen bigarren bidaia da urten, eta partida oso zaila izango Renedoko taldea Pielagoz, momentu honetan jetxierako postutik atera berri dalako, eta nahiko dutelako beste garaipen lortu, eta jetxiera postutik atera, eta beraiek bai lasai joteko asmoakin kantxaratuko dira.